Eguerdion, Euskal Herria, eguerdion, Armintz, Aupa. Eta ongi etorri gurera hemen gaude gaurkoan. Bueno, errezeta berezi bat eta nahi nuen egitea, gaina bi berzio antzeko egingo ditugu. Ego ditu takoak, Mexikora joten zanean takoak jartzen dituzte bertan. Eta nik, hau etxean egin nuen asteburuan, eta izan da gure etxean oiaskoa, oioa, asko erabiltzen du salda egiteko. Eta oio hori gero askotan, piperrarekin jartzen dut, tomatearekin, horreko zerbait. Eta zerbait ezberdina nahi nuen, eta tako batzuk egitea otu zitzaidan. Eta omei froga nuen da gustatu zaie. Gustatu zaie, bueno. Gustatu zaie. Ordan den ingo dugu. Ingo ditu oio tako batzuk, orea ingo dugu, hau da, taloak guk ingo ditugu, ez dira hartozkoak izango, gari talo batzuk ingo ditugu. Gero, betegarria izango dela, oio hau oinarri hartuta botako izkiogo gauza pila bat. Eta ero lagungarri moduan anana eramango du eta guacamole bat. Orduan, bueno, pikoteorako, baskari, afari edo zertako balio duen zerbait, eskuekin jaten dana eta oso goxo dagoena. Seguru. Nik hildo horretatik jarraituz eta Mexikoko kultura eta gastronomia horretatik jarraituz ere, guacamole bat egingo dut ere, ananarekin, eta kasu honetan takoa ez da izango. Ez dut takoa egingo. Zerekin joaten da ondo tako bat? Bertako... Burritoak. Burritoak ez. Egingo dutena izango da totopoak. Totopo batzuk, totopoak edo natxoak. Natxoak, hori da. Bueno, nik hartuko duten, kasu honetan, irinarena ez. Nik ingo dut hartuarena. Harto talo batzuerekin ingo dutena da moztu eta momentu batean egiten diren totopo batzuk, labian ikusiko duzu oso erreza egiten dela, ez dakala ia olio horik, ez dijoa frigituta, eta osasuntxuak direla eta oso erreza egiten direla. Beraz, ez galdu. Bueno, hau esan da, lagunok, zuek hor geldi, eta haitu lehen errezeta nola doan. Irinari legami lehorra gatza gehitu eta pixkanaka ura botatzen joango gara. Ore, leun eta trinko bat izan arte. Oliba olio koiaraka bat gehitu, ondo landu, trapu batekin estali eta gorde. Betegarriteko mamurtu oioa eta horri baratxuria, piperrautza, lima erdiren azala eta sukua, jengibrea eta soja gehituko dizkiogu eta ondo nahaziko du. Gorde geroko hau ere. Guacamole egiteko, aguakatei aragiatara, sardeskarekin zapaldu, tomatea eta pipermina eta lima erdiren sukua gehitu, ondo nahaz eta gorde. Ananak laukitxotan moztu, olio pixka batekin salteatu eta ero soja saltza gainetik bota ondoren gorde. Taloak egiteko bolatxoak atara, arrabolarekin luzatu eta sartagi batean oli hori gabe buelta eta buelta egingo ditu. Behin dena daukagula muntatzeko garaian, taloaren gainean betegarria jarri, jarraian guacamole pixka bat, anana pusketa batzuk, tipula morea xerratan moztuta eta esnegain bikoitzarekin bukatu. Esnegain bikoitza legunean erabili genuen, eta beraiekolan gainetik ero botatzen diote baitzutan. Ero jogurrarekin ere ikusi dute. Eta honek, bueno, azkenean, betegarria hau pixal lehorra ero izena aldana, naiz eta gero pila bat botako jone danetik, guacamolearekin, eta nanarekin, eta, bueno, horrekin xamurtuko da, eta benetan oso kombinazio gozoak eratzen dana. Lehenengo, zeingo dugu, gure opilak, ero taloak, ero, horretako, legami lehorra gramo bat, hemen daukagu gure irina, gatza botako dugu pixka bat, dena ondo nazi, eta ura gehitzen joango gara. Lantzen hasiko gara, eta gero, ikusten dugunean dena hartu digula, maira atara, eta jarrituko gure, bueno, ogi hori hau, azkenean, ez? Hau ogia da, zer dauka, legamia, gatza, eta ura eta irina, ogiak ez dauka beste zer, hau bakarrik. Orduan? Bira, daukat lagun bat, ekotalo negozio txiki bat daukana, berak daukana da harto landariak, berak egiten duna da hartoaren irina, gero taloak egiteko. Eta badago, teknika bat, duela 3000 urte baino gehiago dituenak, nixtamalizazioa deitzen dana, hori Mexikon asko erabiltzen dana, taloak eta horrela egiteko, hau da, teknika bat oso aintzinakoa eta nola funtzionatzen duen, ura egosten utzi, karearekin eta bertan sartu hartoa, hor kozinatzen uzten da eta gero erreposatzen uzten da. Eta gero horrekin irine egiten da eta horrekin egiten da harto taloa edo tortillak beraiek deitzen dioten bezala. Julen urtzele eza izango. Bera, ezagutzen duzu. Txorienera etorri izan, pelotari ezan den Julen. Eta egun batean, pelotari ona gaina, esan zioten. Omen dago pelotari bat zu baino arroagoa dena. Bera harritxuta, zei oinatz.
Eta bai, oinatzek irabazi zion lehen bat aldiz, eta, bueno, oinatzarroa, majo askua da, simpatikua, eta nire eta arroa, baina bere garaian, bueno, hori bota zieten anekdota olakoak eta, bueno, eta talo kontua kontatu zizkion, eta hori ematean azoka ematen edo ikusten mauzue, eta espertuta badima zaudete, jun zaitezte bera gana, eta espertuko. Beraz, arroatik pasada artoara, ezta? Bai, hori da, gutxi bera hortik. Ba, gainera duela gutxi ideia bitxi bat izan zuen, eta berak, arto irinarekin taloak egiten ditunez, esan du, ba, igual zerbait berezia ere egin ezake. Eta badakizu ze bururatu zitzaion, irin horrekin kuki batzuk egitea. Hau da, txokolatearekin, gaieta batzuk, baino arto irina horrekin. Orduan, berak ez ditu ja gaietak edo kukiak horrelaxe saltzen, behin egosita, baizik eta berak saltzen duna da preparatua. Hau da, igual, ontzi batean, arto irina, gero azukrea eta txokolatia. Orduan zukin beharrezuna da, hori nahaztu, berak esaten dizunakin, edo esnearekin, edo urarekin edo, eta zuk etxian prestatu behar dituzu, baina, bueno, era berezia izan zen, oso kuriosoa. Hori, proiektu hori amakoak, ez zuten izan amakoak, goratzen ez, Javi Riberok eta etorri zen gainatxo horiena, pandemia garaian, olako zerbait izuten, hau zan, saltzen zizuten, bueno, bada enpresa hori, nola da, altzariak eta saltzen dituna, eta zuk etxean bukatzen duzuna montatzea, beraiek ematen zizuten, errezeta ia bukatuta, eta zuk etxean, hau gehitu bestea geto, eta gero zuk egiten zenuen errezeta. Dena inda zetorrela, baina gero hartzen zenuen da, eta ia da, zare sozial eta jentean jartu, behiratzea bakantu ensalada egin dutan. Naztu induzu osagaiak horrezeto zen osagaian hartu eta listo. Baina ideia oso nada. Ideia hona zen, baina batez ere COVID-ean. Ze COVID-ean pentsatu behar zian ideia berriak, ze jatetxera ezintzera joan, bazkaltzera edo afaltzera, eta beraiek pentsatu zutena zen, nola eman esperientzia bat etxera, ezta? Eta kasu honetan, boltsa ezberdinetan, osagai bakoitza boltsa batean zetorren, eta egin bartzen duzuna zen, zuk etxian prestatu, osagaiak nastu, eta berak esaten zizun, errezeta jarraitu behartzen duen, lehen da bizi hau, ondoren hau, temperatura honetan, era oso errezian, eta benetan, ondo ateatzen zena, Eta ondo funtzionatu esan zuen. Gaude, honekin jarraitzeko, ze jatetxeakin baino lan gehiago egiten nahi gara, eta oso ondo. Armiz, ikusizu, txupatu dugu, irin pixka bota diete zerrez, eta baina oliba olio koiarak gutxi gora bera, berri hona hasiko dugu, eta hau, utziko dugu hemen pixka pausatzen, gainerako prestaketak egiten dituen bitxartean. Ez du utzi behar, pare bat ordi altzatzen, ez. Talo fin batzu nahi ditugu, ez dugu nahi olako gorea altzatu bat, orduan, bueno, esan dago, hemen pixka landu, oin, labandu ingo digu, baina pixkanaka hasiko da olioa zurgatzen, eta leun geratzen gure ore hau. Eta taloa badakizue, Mexikotik handator, produktu edo, talo tradizionala da, ezta? Bertan, era askotara egin daitekeena, bai artoarekin edo bai irinarekin ere egin daitekeena, eta bere jatorria historia aurrekoa da, Espainiako kolonizazioa iritsi aurretikan, beraiek bazituzten taloak, eta bertako herri indigenek koiara jangarri bezala erabiltzen zuten, hau da, zituzten barazkiak, aragiak edo, taloan jartzen zituzten, eta eskuak edo ez zikintzeko, ez erretzeko eta horrela, erabiltzen zituzten, guk koiarak edo xerdeskak erabiltzen ditugun bezalaxe, beraiek taloak eta alderan, eta gainera jangarriak dira, ez dituzte garbitu behar, momentuan jateko, gaina goxua gelitzen direnak, energia ematen dutenak, eta ideia bikaina da. Hor, herrialde arabiarrak eta badauzkate baita olako ogi leun batzuk, horrelakoak fin-finak, eta hori erabiltzen dute jateko dana, eta normalen hori eskuarekin, eta armintzek esan duena pixkatez, goiara ere janiten duzu, eta hori ez duzuna garbitu behar gero, gaina, saltzak kontuetarako eta ondo juten direna. Bueno, hau listo, ikuste duzu, ja dagoeneko hasieran ikristatu itzen zidan pixkat hemen, baina dagoeneko ez du gehiago landuko, horrela, hartu, trapu batekin. Estali eta utziko dugu, oin, oiaskoa mamortu eta betegarrien bitartean, gero gure guakamolea egin, ananak salteatu, atzean utziko, zuek garbi guzteko, dana nola egiten du. Orduan, eskua garbitu... Ez dugu hemen trampa ikiten. Eskua garbitu eta jarraitzen. Justo gogoratu nahi, zorain goiara modu hau, edo jangarria den goiara hau, gogorarazi dit, negozio bat iriki dala, kafia eta horrela hartzeko katilu bat
jangarria dana. Eta pilo bat hasi da duela azkeneko 10 urteetan. Zuk kafia hartzen duzu gatillu jangarri batzuekin. Osa, katillo ez da, galleta zaporea, galleta batzuk dira, bai, galleta batzuk dira. Baina, azkan, ez dela esetu ingo da, ez? Ez, ze dauke ja, ez da, txokolatez dago inguratuta, eta horrek egiten du kafia ez iristea galleta horretara, eta ondo mantentzen da, eta gero, noski, jateko aukera daukazu. Orduan, kanpoa eramate balen badezu, edo nunbaita eramate balen badezu, ez dezu ezer bota behar, baizik, eta gero jaten dezu, eta balio dizu kafia eta postre bezala. Ze iruditorri zaidan oin? Zein? Alesek hemen itxuan katillu kada dana galletakin barruan. Gainera, kanpoko oinarri ere galleta. Hoi dago, horan. Baiet esaten da, baiet esaten da. Imaginatzen ari da bera bakar, edo, azeak enlarrea. Bueno, oi asko ikustez, oioa da, mamurtu ingo dut, eta honi, botako diot orain. Lima erdiren zukua eta bere azala. Botako diot baita ere, baratxuri pare batero birrinduta. Piperrautza botako diot, soja saltza, pixka bat, eta jengibrea eta martorri pixka ere botako diot. Zenbat, nahi zuek ikusi, zuen gustura ere gutxi ora. Nik, baratxuri asko botako diot, piperrautza ere, jengibrea gutxi xeao, ze hori gustuen arabera doa. Nik askotan esan, kozinatzeako eta gozogintzako ezberdintasun handiena hori izaten dela normalean, hemen gazia eta horrela prestatzen dugunean guk erabaki dezakegula pixka bat zenbat kantidade bota, ze ez du hainbeste aldatzen errezeta. Ze gozogintzan pizkotxo bat ditu balma dezu, ezin dezu ibili pixka bat, irin pixka bat gehiago, gurin pixka bat gehiago, ez. Gozogintzan da pixu bat izan behar dezu bertan, dana ondo neurtuta, eta ahaliz, kozinatzen duzunan horrelako guacamole bat edo horrela, haizu, ez da hilmaz haizu, tipula gustatzen adibidez, izan beharko luke, baina, aldatu dezake, aldatu daiteke, eta osagaiak zure gustura gehitu, zure gustura bota, eta denontzako, oixua egotea. Garrantzitsuna hori da, zuk prestatzea, zuk egitera, zure erara, eta guk hemen ideiak ematen ditugu, nola egin, nola uste dugu dala errezeta oberena, nola joaten dan, egokienean, baina zuen etxean, prestatzerako garaian, zuek erabaki, ez balen bazaizue gustatzen martorria, edo ez balen bazaizue gustatzen beste edozein barazki, aldatu dezakezue, edo kendu dezakezue, zuek gustora. Bai, eta atzo bainilla eta zongien egiten, bainilla erabiltzen dela holan, baiteko koloniak eta, nietzako kolonia da. Jengibrea hartu eta besapetan eman da parranda hartatzeko moduan. Hau da, kolonia, usaila dauka izugarria. Eta jengibrea, baratxuria eta hemen birrinduko izkiot, holan, fin. Hori esaten zuten ere, kirola egiterako garaian ere, energia ematen zutela, edo ez dakit, edo indarra berreskuratzeko, edo jengibrea, limoia, zezuk ez dezu inoiz hartu, ez da karrera batian edo. Ez zizu gomendatu inorrek hori hartzeko. Bazeoen marka bat, gelak, saltzen dituztena, eta gel horiek beraien publizidadea saltzen zutela jengibrearekin indar zeudela, ze jengibrea ona da digestiorako. Eta laguntzen zutela, hor izaten azkenean zukorrik egiten zaude, jaten duzu zerbait, oxigeno gehiena nun dago, hanketan. Eta digestiorako ez daukazu oxigenorik. Orduan, jatea eta digestioa zaila dela, eta jengibreak hortan laguntzen zuela, orduan beraien publizidadea hori izan, jengibrea zeukatela eta digestioa lagunduko zutela. Nik hortik esatera... Funciona, esto funciona, ez dakit, nik horren bestako... Entrenamendu behar du atzetikan hori ziur gabe. Bueno, jengibrea baratxuria, lima erdiren azala eta bere zukua ere barrura. Lima ez balima dako zuen, limoia ere, baina egia, pixka mikatzagoa iruditzen zait dala lima eta takoetako eta guacamolearen zako eta horrela egokiagoa. Nik ere lima erabiliko nuke. Hemen errezeta aurrea dijoala momentutxo bat badaukagu igual gelituko gara. Horrela ondo bat, gaurkoan interesgarria dira aldera. Zen inguruan komodia galderak? Guacamolea daukagunez, aguakateari buruz, guacamoleari buruz, horrer inguruan joango dira galdera. Orduan, lehen da biziko galdera, txorienean, behin saioan, izango da, zenbat, zuk badakizu, guacamoleak ere, barkatu, aguakateak litro asko behar ditula, ez da? Pila bat. Arbolak, bezat, litro asko behar ditu, azteko. Orduan, horren inguruan, zenbat litro ur behar ditu aguakate arbol heldu batek urte guztian zehar?
Urte guztian zehar? Bai. Bota aukerak? 500 eta 1000 litro inguruan, 4.000 eta 8.000 litro inguruan, ala 12.000 eta 20.000 litro inguruan. Nik dakit asko behar duela, orduan gehiengo, 12.000. 4.000 eta 8.000 litro inguruan, eta hori da 100 litro ur astean. Vale. Arbol batek, arbola batek. Eta gero, behitu, Kanaria arbartetan, banan ondoak entzen eta aguakatea sartzen. Egia da. Hemen ingurua asko kontsumitzen da, eta batez ere, Espainiako hegoaldean eta horrela, keixa pilo bat egon dira, ze aguakateak azkenen, dirua uzten du, errentabilidade handia uzten du, eta pilo bat landatzen egon dira. Orduan zertatzen da, han ura eskasia dagoela, eta ur pilo bat ari dira erabiltzen, aguakatea. Eta kuifero guztiak ustutzen. Hori da. Bueno, piper beltza, erotuta gauden. Soja saltza pixka bat. Bigarren galderarekin jarraituko dugu. Ez gara hemen geratuko. Bigarrena, zein da aguakate gehien kontsumitzen dituen 3 herrialdea? Mundu mailan? Hori da, baina pertsonako, Hau da, zein bat aguakate pertsonako kontsumitzen diren. Mexiko, Espainia eta Japon. Mexiko, Estatu Batuak eta Kanada. Hala, Estatu Batuak, Txina eta Italia. Bigarrena, bai, Mexiko, Estatu Batuak eta Kanada. Hori da, pertsonako gehien kontsumitzen diren 3 herrialdeak. Aha. Ikasten ari gara, nik nenpitxu. Hombre, Mexiko, imaginatzen noan, berdakoa da. Bakizu nik lehen beti guakamoleari botatzen niola tomatea eta tipula, eta Mexikon izan nintzen ziaten. Ez, nahi eta nahi eskoa da, lima, aguakatea eta pikante ba. Besteak aukera dira, tomateak, tipula eta botatzea aukera. Nik ordundik ez dio botatzen, baina ni tomatea nola geratzen da gustatzen zait. Eta gaurkoan botako diot, baina, bueno, ez da, mexikarrak egoten badia bestaren behira, parkatu nazatela. Oia, paiak bezala, ez da, bere osagaia dituela, eta hortik anatatzen baren mazea, jendia sarretiten da, eta arrazoiarekin. Baina hemen, 3. galderarekin, eta azken horarekin jarraituko dugu. Venga, guakamolea noiz sortu zen, Mexikon sortu zen, badakigu, baina noiz. A edo B emango dizkizut. Espainiako kolonizazioaren ondoren ala lehenago? Itxaron, egun batean txorien ekusi nuen, lehen goizean bai txorien ekusi dut, gaurko saioan, eta nola da gaztetxo hau, eta armintzek esan du, lehen hau izan zen. Lehen, oso ondo. Ardi nagolan seinale, ikusten duzu? Erki, bai, lehenago ja, duela milaka urtek ja kontsumitzen zen ja aguakatea, eta aztekak deitzen zieten aukatmol aguakateari. Guakamoleari barkatu, eta aukat esan nahi du aguakatea, eta moli saltxa esan nahi du. Eta hortikan dator, eta bai, duela milaka urteko gauza dela. Nik hemen truko bat, behin baino gehiagotan azaldu izu, helduteko ondo nola egiten den, hartzen dituzue gogorrak, egun batzuetan, heltzen dira, sagarren artean jartzen baituzue, baina zeion behar baduzu, mikroin labean sartuta denboral, jun golpea sartzen mikroin labean, bigundu egiten da. Ez du esan nahi, heldu egiten da nahi, eta zapore hobea izango duenik. Bigundu egingo zaizue, eta sartezka batekin zapaltzen duzuenean, guakamolea egiteko moduan egongo da, baina zaporea ez diozu hobetuko. Pipermina, beraie bertako piperminen batera heliko, emozionatu inaiz. Asko pikatzen aldu. Pikatzen du, eta gehiago esango izut, hau, erosi nuenean, jarri nuen gero beste fruta batzuen ondoan, eta haiek pikatu egiten zuten gero. Orduan, ikusi dut gora etorri naizela, orduan, pikante, pixka botako dugu. Zegia, asko pikatzen baren badu, iristen da momentuan, non ja... Ez da atzegina. Ez da atzegina, eta gainera, nik zaporea ez diot hartzen. Ez diot hartzen, ni bakarri ahoa erretzen dit, eta ez dakit zer dauen bertan, ez dakit, guakatean daun, tomatea daun, tipula daun, ez dakit zer daun, ze danak erre egiten dit, eta ez diot, zaporik hartzen. Orduan, ikutu pixkatxo bat pikantearena, ondo. Baina ia da, Mexikon gure pikante pixkatxo hori beraientzat dala ezer. Eta beraien pixkatxo hori gutzako da... Bai. Eta egia da baita ere, pikantea, azte mazala jaten, gorputzak erota gehiago. Eta ohitura hartzen baduzue, bastakit, egunero pixka pikantea, gero eta zapore pikanteagoak eskatuko dituzue. Bueno,
limak zaporea emateaz gain, lagunduko diguna da, gure aguakatea ez oxidatzen, bakizu aguakatea, haizearekin kontratu harremanetan, beti beltza geratzen dela. Eta horrek ez du esan nahi txarra dagoenik, iten dela, oxidatu eta zagarra bezala, ilundu iten da. Baina zapore aldetik ez da gaizki geratzen, orduan lima bota diot, eta oin birrintzen hasiko naiz, sardezka batekin, ez birrindu irabia gaioarekin, mesedez. Eta takoak zer dira hemen? Guk taloak deitzen diogu, ez da? Ja, era, berdinera, bertan takoak direna, guk hemen taloak esaten ditugu, eta hemengo taloak dira 17. mende ingurukoak, badakizu artoa Ameriketatik datorrela, eta hortikan sortu da, hemengo gure ondorengo taloa. Gaur egun jai egunetan eta horrela, talo pilo bat saltzen dira, badaude talo ezberdinak, hau da, irubiarrarekin, txistorrarekin, ere badaude gozoak, baina zu ezakit zeren alde zauden, ni behintzat taloa eskatzen detenen, ja, hemen buruan dauket, nik beti berdina eskatzen dut, zein da? Txistorrarekin. Hori iruditze zait dala ez dakit originalena, edo nere betikoa eta txikitan jandetena, eta beti taloa jaten detenen, taloa jaten detenen, normalean beti izaten da txistorrarekin. Gogoratzen dit, ez dakit, edo txikian nintzenen, eta gurasokin juten nintzanen taloa eskatzera, eta momentu hori, politxa izaten da niretzako. Ez da bakarrik jatea, baizik eta, momentu bezala hartzen dut. Ni horralezen ekipokoa naiz. Trifasiko eskatzen. Txistorra, urdaia eta gazta. Dana, espada, zerbaitek gero faltan ez geratzeko. Tomatea, azala bakizu honekin birrintzen baduzue, azala eskuan geratuko zait, eta bere zuku ia guztiak esan behar, guztiak jaso behar nituela, baina bate omatortik eganatea zait, hau, barrura, tomatea ere, ondo nazi, eta listo, gure guakamolea, badaukau. Eta taloetaz hitz egiten ari garela, dagoenean bonbon grabatzen ari ginenean, joan ginen, Amaiur herrira, eta bertan dago errota bat, non beraiek harto irina eta horrela egiten duten, eta erakutsi zidaten bertan egiten. Kristona, baina kristona. Kasu honetan taloa zan nahiko lodia, eta egitezana zan puztu, ezan gainean jartzen bezik, eta egitezan puztu, iriki egitezan, eta barruan betetzen zan. Horretarako egon behar du harto irin horrek, justu puntxuan eta temperatura eta dena oso garrantzitsua da, altxatzeko eta barrukoa hutsa gelditzeko. Guk hori, talogila batekin eginen, da fin-finak, eta gaina irikitzen zienak. Pustu iten da, eta horrek izango za hori da gehiengoa, ez? Aukeran. Eta, bueno, semia Amaiur deitzen da, Amaiur herria gatik. Semia nausiena Amaiur da. Ez dakit egontzeaten, baina behintzat, mesedez, joatekoa da, Kriston herria. Hau da modu bat, behin baino gehiagotan erakutzi dut. Aurkezteko jentiari eta jateko oso politia geratzen dana, egun baten erakutziko izuet. Hoteletan eta, agertzen da asko, Bueno, hemen, ikuste izuet koskar eta jateko eskuarekin da bakarrik. Bueno, pusketa batzuk moztuko ditut, eta hauek olioarekin, olio pixkatarekin salteatuko ditut, eta hau jungo da gero gure tako hauen gainean. Olioa, egurra honi, eta hau laukitxotan moztuten. Hori da, eta hone, egingo diona ere, emango dio, bere alde kurruskari pixka bat, ez da? Zaporea, kurruskaria, tekstura, eta ia da, oi asko igual, lehorra gelditu alma zaigu, ananarekin, jogurrarekin, eta dena ondo nahastu ezkero, geldituko zaigula, nahi degun kremosidade horrekin. Beraz, ez larritu horregatik. Eta gaina, bertakoa, ez? Ananak Mexikokoa galdera. Galdera, duda, etorri zen, baina, bueno, nik Mexikon, ikusi dut bakarrik landaketa bat, ananan ikusi genuen, eta hau Azore uartean ikusi genuen, Azoretako antizikloia egiten den ondoko fabrikan, ikusi genituen, nola egiten zituzten ananak ekoizten zituzten, eta hori promori botazio dira. Nahizu ikusi zein dan, enun egiten dan Azoretako antizikloia, horrondoko fabrika hortan da. Nion, abai? Eta kagun la letxe. Sartu didate oingoan ere. Bueno, han ikusi genuen landaketa. Etxia norbait ere esango zula, hola geldituko zan harrituta. Txantxa bada. Bueno, ananak gukan ikusi genuen, nola ekoizten ziren, lurretik ateratzen dira, banaka, urte eta piku behar dute bakoitzak, badauka bere lana. Bere lana, ura behar dute ere, temperatura altuak, fruitu tropikala denez, klima bereziak behar ditu. Horregatik Euskal Herrian
Ez dut uste, Nik ez aurkituko dut ditut. ezautzen. Ez dut uste. Hau esaltzen Jakin- zutenan, bai. Europako anana aztegi bakarra. Bueno, Europa azoreak ere, bueno, no, doen tokia. Bueno, lagunok, denbora joaten nahi zaigu. Guk egin behar duguna da, hauek saltatu gorde, eta gero, opilak ingo ditu dana, orea. Horratzen daukadala, bolatxoak luzatu arrabolakin da sartaian, buelta eta buelta. Eta gero, betegarri honekin betetzea besterik ez da. Txoin segunduan. Bueno, nik uste dut, dena badaukagula. Betegarria, taloak inditut, hori esanakoa, luzatu ditut arrabolarekin, eta sartaian inungo oliorik gabe eta, buelta eta buelta, pare bat minutu alde bakoitzetik utzi gora bera, hemen daukat gure anana, eta hemen anana izan duan toki berdinean, hoi asko berotu dut, eta hoi muntatzea izango da. Orduan, asmoa da, hartuko dugu, betegarri pixka bat, beroa dagoela, ja, horrela jarri, gero, hementxe, guacamole. Ondo gelditzen da, dena erdin uste balma dezu, eta Bakoitza muntatzeko berea, ez? Bai. Bueno, horrela, gero, anana batzuk, jarriko dizkigu, hemendik, horrela. Puntu gozoa emango dio. Bai, koiara txiki bat ateratzen maia oso armaitz. Bai. Kipula, gordin pixka bat, honek, beste, bueno, testura aldatuko du, beste kurruskari puntu bat emango digu. Eta hemen, zu pixka bat, hau da txiplote saltza bat, horrelako saltza pikante bat etxean badaukazu edanok, Eta, zu hori itzaltzeko, esnegain bikoitza. Hartuko dugu, eta hemen, esnegain bikoitza jarriko dugu pixka bat. Zuek ez da izu, baina opila hau inbarria daukat, eta inau hemen beroa aguantatzen, irrifarriten dut, holan, smile, esaten zuen momen batek. Eta honi, martorri ostetxu batzuk, zeunan. Eta, listo, honek afaltzeko, nik uste dut, balio digula. Balio digu, igual, arroz pixka batekin, eta ia daukagu, ja, bazkaltzeko platerra osatuta. Hemen daugazue gure oio takoa. Eta hau, bueno, berdiban egiteko, armentz. Izenarekin motz, Hau, oio takoa, baina askoze gehiago da. Claro, segun ze jatetxe. Puta mazza olako oimaiako jatetxe atera, oiotakoa, bertako aguakatearekin erregozita, saltxa, eta... Venga. Takoa. Eta eskara takoak botatzen hasiko gu. Hori bai, zikintzen da, Beraz, hartu lasai, jarri trapua, eta disfrutatu ze hau, bikaina da. Eta mozua dola. Bai, oso. Niko inzure bertzia, nahi dut ikusi nola egiten duzu. Bueno, ikusi dugu nola egiten dan tako bat, eta nik, bida, ekarri ditut honea, ja tako batzuk oso txikiak prest nire natxoak edo totopoak egiteko. Eta zigorri bat sobratu zaionez, esan, soberan egita, ez ez lapurtu, esanet, bida, ikusteko era bat nola, egindako taloarekin, edo takoarekin kasu honetan, egin daiteken totopoak. Beraz, ikusi nola egiten den, eta ikasi. Moztu tortillak irukitan igurtzi olioarekin eta utxeztatu gatza eta espeziak. Laberatu urreztatuak eta kuruskari egon arte. Jarri ananadadoak eta pistatxoak zartagi batean, gorritu arte. Txikitu aguakateak, testura pixka bat utziz, gehitu tipula, tomatea, martorri xeatua, lima zukua, gatza eta oliba olio ari bat. Erantzi anana erre hotza eta pistatxo txigortuak amaieran. Kontraste kuruskaria mantentzeko. Bueno, ikusi dezu, horretarako nik, adibidez, zigorren tortilla hau hartuko dut, hementxe dauket molde bat, hementxe utzi dut, borobiak ondo ateatzeko, lauki zuzenak, edo irukiak, hau da, ederki ateratzeko, orduan, ondo, txikitu, ia da, taloa, Zigorrekin dako taloa trinkoa dira, gorra, ni bezalako, egia da, momentuan egindakoak direnez, pixka bat gehiago kostatzen dela ebakitzeko, baina horrelaxe, ja, hementxe, nik etxetik ekarri ditudanak,
prestetxut. Eta egia da, egun batetik bestera uste balin badugu, hobe. Ze horrela, lehortu egiten dira eta olio gutxigo xurgatzen du. Beira. Beraz, egingo detena da hemen, danak, batira jarri, moztu laukitan, Bai? eta gure natxoari formak emango diziot. Erditik eta gero irukiak. Hori, kasu honetan txikiak diralako, Vale. Ze bestela taloak handiagoak balin badira, laukizuzenak, gehiago baterako nizkioke. Eta labean inbarrituzu. Ze hemen nigo hartzen Patrick behin zituela, eta inzituen frigituta, olioan frigituta. Hori da. Eta horrek, noski, olioa zurgatzen dute, eta horiek dira, honek, dipeatzeko, nola esaten diak aurrera biltzen dira honak, pikoteorako, saltzak, olako saltzak eta txupatzeko biltzen dira. Orduan, nik egin nahi detena da, era osasuntxu batian, edo olio oso gutxirekin, horretarako egiten dut labean. Ze beste aukera izango litzake, hori, zigorrek esan duen bezala, frigituta. Orduan, pintzela bat hartuko dut, mentxe daukatena, eta kilore olio pixka bat hartuko dut, nia botako dut, eta hemendikan erabiliko dut. Eta norbait hor bestaldea zebakit ekipokoak hortan ari diela esaten, lasai, aguakatea labera estoa, hor jarri du, haizeak esera bateko papera. Zekus zaitu bat baino gehiago hor zen minetela gurdurita, ez. Hau izan da, hemen gu lehioak irikitzen ditugunean, badakizu ekuk hemen estraktorerik ez daukagu, eta egiten duguna alderik alde, eta papelak egan inbertzion, horretagatik jarri du. Horregatik jarri du. Ez larritu, ez ekipo. Arrazoi. Ikuste dezu, bate misteriorik gabe, ingo detena da pixka bat. Prestatu. Vale. Eta gero espeziak, gero hori nahi duena bakoitzak, zapore emateko, Nik hementxe dazkatenak, dira, kominoa, piperbeltza, kanela, espezia pilo bat nastu ditut, eta ingo detena da, gainetik bota, pixka bat, laberatu aurretikan, eta gero hori, laberatu 180 graduta, nik usten dut 10-12 minututan, ja preste egongo dala. Kurruskari gelditu behar du, eta listo. Eta hau da, era egoki bat, topo batzuk egiteko, boltxan ez datozenak, baizik ez zuek etxean egiteko, eta era errez batean, osasuntxu batean, eta aurreko egunetikan, pixka bat sobratu balin bazaizutako, pixka bat sobratu balin bazaizu, eta ez dakizue zer egin, aprobetxatzeko, eta oioa eritzen dalako. Oioa erabili dugun bezala lehen, hartu, eta erabiltzeko hauek, opila hauek gero talo hauek, beste aukera bada, eta bota ez dugu bota behar ezer. Eta armintzek esan dugu, poltsakoak erostea baino aukeran hauek, eta berdina aguakatea ero guakamolearekin, ez? Zenik hor, dastatu izan dituz, gaur egun, urtebetetxe festetan, umeenak eta holan, iten dira, jentea holan, horrelako gauzak gero eta gehiago jartzen dituzte, eta humusa jartzen dute, potokoa, saldutakoa, guakamolea jartzen dute, eta hor, egia da, nik, nien ez dut esango, kristo sukaldari gana izenik, eta munduko guakamole honen egiten dudanik ez da beste ezerrez, ez? Baina hor saltzen dituzten gauzatzuk ikusita, eta zer ezadan, etxian egitea guakamole pixka bat, nik uste dut aukeran, eta normalean guakamole batzuk badaude, otzen apalean nik inoiz erosi du bat egun bat, dastatu dut, esaten zuela, osagaiak ikusi eta aguakatea gero zitriko emat, limoia lima izaten dala, gatza eta zer gehiago, baina daude beste batzuk, ez daudela olako, beste pasillo ematen holan, gauza mesikarrak eta kanpotarrak egoten dienak, eta horrek hotzik ez dutena behar, eta horiek osagai pila bat dauzkate. Eta tartean badago saltza bat, esaltzen dutela holan guakamole faltsu moduan, eta arek, aguakate izan ezik guztot daukala ia danetik. Zerbait berdea badauka, itxura berdea oso krematxua, baina, mesez, eintzazu, etxian eintzazu. Ez da bate kostatzen eta etxeko gauzak eta aprobetxatzeko batez, Ze ikusten dugu askotan igual hor gelitze zaigula erabili gabe eta, pena bada botatzea, gaur egun zenba gauza botatzen dira, zakarrontzira. Eta askotan ez aprobetxatzearen edo gaizki organizatzearen, beraz, errezeta hauek dira horretarako, gauza batzuk soberan balin badituzu, aurrengo egunean erabili daitezkela eta aprobetxatu daitezkela. Bota ez errez, dena berrera bili o bigarren irtera bat emona, eta bestela askotan esan duguna, izosgailura sartu, arraia, aragia baldin badaukago ia dagoela ui. Eta agian espadukauzue asmorik erabiltzeko,
hor garrantzitsua da, aragiro arrai hori kozinatu, prestatu zazue saltzan, prestatu zazue, ezagit, arrautz estatuta ero nahi duzuela, eta gero izoztu. Egun batzuk irabaziko dugu, eta gero izozgaiutik atara, eta jateko prest daukazue. Orduan, bueno, ez sartu izozgaiura gordinean aukeran. Ja, baldima dago, pixkat, sartzen duzula, honek ez da ginik. Bueno, kozinatu zazue, hor dauden somorrotzuak hil, hau da, temperatura altua emaiozue, eta gero, izozgailuan sartzen duzue, eta egun batean behar duzuenean, atara oskailuan gorde, hobeto, desizosteko, berena oskailuan da, bi egunero holan, eta gero, berotu eta jan. Eta horrek, arriskurik, ez dauka, segun nola sartu duzu, baina printzipioz kozinatu bat duzu, ez dauka inungo arriskurik. Beraz, garrantzitsuna da, izozgailun sartzen dugunean zerbait, sartzerako garaian ondo egotia, ez da? Hombre, gaizki sartzen badugu... Txarto, baina gauza da, jendiak igual ja erosten dezu fresko, eta ja justu momentuan txarto jartzea di joanean esaten duzu, oain sartuko dut izozgailuan ez dut aprobetxatuko, eta hori normalean ez da osona, zegero noski ateratzen dezunen, Zeiten duzu. Jordi Cruz, lasai, ez ekusi, ez begiratu, ez ekusi zertan ari dan, gaztea da, ez daki. Bueno, nik aurre hemen itzein genduen, ekarri genduen, nola da, sukaldari frantze bat, David, Gilbert, baina gomendioak emate zituen zelaban, eta ez da izan, Jordi Cruz, Katarina, iru Michelin izan sukaldari handia, atara du bideo bat. Pilo bat igotzen ditu, sare sozialeta eta horrela pilo bat igotzen ditu gaur egun. Moitzen da, ez da gini sukaldean nola emango dituen, denbora nondik atatzen dut. Jakintzazu. Berak esaten du, tomatea mosteko labana da txikia eta zerraduna izan behar. Zegatik, esaten duelako laban zorrotzak, ero holan guk erabiltzen duela kozinatzeko eta hoiek kamustu egiten ditula tomatea. Nik tomatearekin sekule nuen entzun. Patatarekin bai, eta patatak egia esan, egunen batean jatetxe batean lan egiten baduzu, tokatzen bazaizue, patata desente mostea xerratan, gero patata tortilla egiteko, patatak kamustu egiten du labana, hori bai. Baina tomateak nik, takitu, gomeretea gaina bigunagoa iruditzen zait. Komendioak ematen ditu, nola moztu behar dan, tomatea... Eta nik entzun da daukete, kamustu egiten duela, baina, horretarako badaude. Bai, pH-aren gatikan da. Hori ere baldiko. Bai, hori pH-en gatikan da, eta kamustu egiten duela egia da, baina, horretarako badaude tresnak, ez da? Eta txampu berezi batekin, pH-a daukan txampu berezi batekin garbitzen badu, laban hori berreskuratzen du, ero... Ez dut uste txiste horrek balioko lukerik, Baina, egia da, ni tomatea mosteko laban zorrotza baldin bada, eta nik ez ditut horren beste zema, tomate mostu beharko zen itun, kamusteko, pila, baina, ensala baterako erabiltzen baduzu, zorrotzakin, zen nire teoria da, laban erabiltzen baduzu, akina dauzkana, zerraduna, zukua ere ateratzen di horrek. Eta berak egiten ditu gomendiok, eta mosteko garaian, hartu, hemendi mostuko dugu, gero horrela, aldala beti, aragi atalak bakarrik mosten, da zuku gutxio ateratzeko, teoria pila bat, eta munduko gauzako zuena da, patata tortilla bat, tomate ensalada bat aldamenean daukala, eta bere zuku guztia patata tortilla gutzen. Olibarekin da hori, eta hori zurgatzen duenean patata tortilla hori da, jainkoen jakia. Bida, ikusi dezu, nik egin detena daia, osai guztiak hemen barruan sartu, moztu ditut, lauki txikietan, eta guakamolea baino gehiago entxalada bat prestatu dugu, ez guakamolea, eta takoekin edo jateko edo entxalado moduan beste plater baten aurretik edo totopoerekin kasu honetan hemen ja prest ditu dala, lehen labea sartu ditut, baino nik ja labetikan atera ditut, eta hemen ja prest ditut. Ikusi duzue, ze kurruskari gelditzen diran, momentu batean eginda labean sartuta, eta, ezin beste, hemen nire aguakate entxalada eta totopoak. Eta nola, koiara batekin koiara batekin, hori da, eta,
Totopoak ere kurruskari zati hori izango du. Gaur totopo hitza ikasi dugu, Totopoak zer dire? Gustatzen zait totopoa, natxuak. Bai. Meganik, beste guiat hartuko dut, edau. Egia da, udala zerbait freskua, kurruskaria, goizua belitzen dana. Lan hartzea, saia. Bai. Tako batekin jateko ere. Beto, ananaren aldeko. Ematen du. Piko de gallo eran iten dutela kipularekin, tomatearekin eta, hau da, antzeko zerbait, hobetua, eta oso ondo geratzen dela, totopo hauekin lagunok. Hori ere, etxera eramango dugu gaur, eta zuen laguntasun guztia. Eskerrik asko horrezaterren. Urrengo arte. Eta beraz. Agur.